Olen Zamudioko Agina baserrian jaio zen, eta bertan bizi zen, artisaua zen eta egurrezko jostailuak egiten zituen. Miren Olenen ondoko baserrian bizi zen, eta margotzea gogoko zuen. Egun euritzuetan, zelaian egiten zen lokatzarekin jolastea gustatzen zitzaion. Lokatzarekin eskulanak egiten zituen, eta horrela, aitaren lana imitatzen zuen ura igeltzeroa baitzen. Ai, miren, zure aita igeltzero eta zu mirentzero. Esaten zion amamak, irribarretsu. Hey, miren, begira, bukatu dut. Ua, zelako guatzia, egurrezko bihotza. Margotuko dut eta beti izango dut gogoan gaurko eguna. Ze ondo miren, badakizu zer, ez gara inoiz banatuko. Artisau lanak egiten, denbora pasatzen, hemen txorien kantuak entzuten ditugu, da jarraitzen dugu lanean. Olen artisaua, miren margolari, egurra bizirik, milaka kolore, bihotz zoriontsu abestu gurekin. Olen artisaua, miren margolari, egurra bizirik, milaka kolore, bihotz zoriontsu abestu gurekin. Olen, irudimena erabiliko du eta bihotza margotzeko ostadarreko kolore guztiak erabiliko ditut. Benetako bihotzetan, milaka koloretako sentimenduak gordetzen direlako. Juhu! Oso ondo miren! Ez gara inoiz banatuko. Olen artisaua, miren margolari, egurra bizirik, milaka kolore, bihotz zoriontsu abestu gurekin. Olen artisaua, miren margolari, egurra bizirik, milaka kolore, bihotz zoriontsu abestu gurekin. Olen artisaua, miren margolari, egurra bizirik, milaka kolore, bihotz zoriontsu abestu gurekin. Miren eta Olen egun berean jaioak ziren eta lagun minak ziren. Agina baserriko atarian ematen zituzten orduak pos-posik. Egurrezko kostailuak egiten eta margotzen. Elkarrekin egongo gara beti, esaten zioten elkarri. Halako egun batean Olenek entzun zuen. Miren zen, atea zabaldu horretik bazekien ura zela ate joka zebiena. Atea jotzeko modu berezia baitzuen, eta beti jotzen baitzuen berdin. Egunon, miren, lanerako prest, galdetu zion Olenek. Baina miren, triste zegoen. Zer gertatu da mirentxu? Ba begira, gauza bat esan nahi dizut. Beste herrialde batera joango gara bizitzera. Itxasontzia gaur arratzaldean hartuko dugu. Gurasoek diote ez garela itzuliko. Olenek ez zekien zer esan. Baina azkenean esan zion begiak malkoz gainezka. Laster arte, miren. Agur, Olen. Agurtu zuen Mirenek. Egunak joan, egunak etorri. Olenek Mirenen falta nabaritzen zuen eta bakarrik sentitzen zen. Orduan, aritz baten enborra hartu eta Mirenen itxurako panpina egin zuen.
Benetakoa zirudien, eta atarian ipini zuen biek lan egin oizuten lekuan. Zein urrun eta zein gertu gauden, ez da miren? Esaten zion Olenek panpinari. Jostailuek eta nik zeure kolorea behar dugu. Bakardadean dago egurrezko lagunakin, kolore gabetako mirenen falta dauka, kolore gabe. Miren joan behar izan da beste herrialde batera, noiz ikutuko gara, noiz besarkatuko gara, noiz gure begiradak, noiz topatuko dira. Miren olen, olen, miren, miren olen, gertu eta egunero ikusten dira pentsamenduetan, egunero elkartzen dira buru eta bihotzean, egunero elkartzen dira buru eta bihotzean, buru eta bihotzean. Goiz batean, herriko okina Olenen etxera joan zen asto txiki bat hartuta. Egunon, Olen, gaur ogiaz aparte, opari bat ekarri dizut. Opari bat? Niretzat? Bai, nire iloba etxauni oparitu dizkiozun jostailu guztien truke, astotxo hau ekarri dizut opari. Napo du izena. Ez dakit zer esan, eskerrik asko, Juanjo. Ez duzu zertan ez zer esan. Ondo segi, adiskide. Olen ezagun egin zen bere jostailuak zirela eta ume guztiek nahi zuten bat. Dirua zutenei jostailuak saltzen zizkien, dirurik ez zutenei aldiz jostailuak oparitzen zizkien. Olen zoriontzu zen umeak zoriontzu ikusten zituenean. 5 urte beranduago, Olen etxeko sukaldean bazkaria prestatzen ari zela, batean... Ez da posible, 5 urte soinu hori entzun barik, bera izango ote da? Galdetu zion bere buruari. Atera hurbildu zen korrika sinetzi ezinik, atea zabaldu eta haranon ikusi zuen Mirenen itxurako panpina margotuta. Miren, non zaude? Ezustean benetako Miren irten zen panpinaren atzetik. Hainbeste denbora igaro ondoren berriz bezarkatu zuten elkar, eta zin egin zioten elkarri ez zirela beste inoiz banatuko, eta elkarrekin egongo zirela betiko. Handik urte betera, seme bat izan zuten. Zer izen ipiniko diogu gure semetxoari? Galdetu zion Olenek Mireni. Umetan, amamak Mirentzero deitzen zidan. Beraz, zu Olen eta ni Mirentzero zer iruditzen? Txerolen deitzen badiogu? Txerolen? Ez, Txerolen. Badakit, Olentzero.
olen. Miren 0, amata, eta olen, aita da, olen 0, deituko daumean. Olen 0, olen 0, olen 0. Olen 0, olen 0, olen 0. Lasai txikitxo zure ama, lasai txikitxo zure aita, beti zurekin egongo dira. Magikoa izango zara, opari banatzailea, zoriontasunen sortzailea. Olen 0, olen 0, olen 0. Olen 0.